Azken udal hauteskundetako emaitzen ondorioz, EH Bilduk eta Herriaren Eskubideak taldeak lortutako akordioarekin, Ima Garrastatxuk Durangoko udaletxeko aginte makila hartu zuen. Aurreneko 6 hilabetetako balantze positiboa egiterekin batera, aurrera begira herritarrei hitza eman eta euren parte hartzea sustatu nahi dute. 6 hilabete dira, urte erdi, baina niretzat emoten dago atzo izan zela balkon hauetatik atera nintzela makilarekin, horre behan zegoen Durangarrak, zegoeten Durangarrak zain, gobernu berriaren alkatea ateratzen makilaen alto eta egun hori oraindik oso hurbil daukat. Esatea izan direla 6 hilabete indartsu, oso indartsu, intensoak, baina oso bebai emozionanteak. Azkenean hemen sartzea bulego honetan, herritarrak erabaki dutelako horrela, eta hartzea makilori, eta makilori da udalaren gobernua, eta hastea lanean Durangarrentzat oso berezia da eta oso emozionantea da. Hori esan da, lehenengo momentutik hasi ginen lanean, jarri genuen 15 propuesta, gu ikusten genunak izan behar zienak, hartu behar genunak lehenengoz, azkenean herritarrek esan zuten haientzat hori importantea ziela, gai horiek, jarri genuen 15 propuesta horiek guretzat importante zirenak eta hasi ginen lanien lan hori betetzeko. Orain dela gitxi eman dugu balorazioa. Oso ona izan da guretzat balorazioa eta jarraituko dugu intensidade horregaz eta postasun horregaz gobernatzen gelditzen dena. Oso importantea zen adibidez galdeketa. Galdeketa geneukan hor, ni uste dut zentratu egin zuen gaia kanpainan, eta argi geneukan hori hasi behar ginela lehenbailen martxan jartzen. Horregaitik jarri ginen kontaktuen, bai plataformarekin, herritarren plataforma erabaki, eta hasi ginen aurrera pausoek emoten hori posible izateko. Azaroaren plenotik pasatu zen, onartu zen, galdera bidali genuen abenduan Madrilera, ministroen kontseilura, handau itxaroten gabiz haien erantzuna, eta dana ondo joaten bada, espero dugu udaberri bukaeran galdeketa egitea. Ni uste dut hori destakatzeko bezala. Eta gero, beste bat, igual, txikiagoa da erabaki hori, neurri hori, baina oso importante izan da niretzat. Eta izan zen, ni uste dut 10 egun eraman, hemen, bulego honetan, eta erabaki nuen zabaltzea bulegoren atea. Jarri nuen martitzenak izaten diez nire egunak jendearekin elkartzeko, eta lehenengo 6 hilabete horietan egonaz 125 zita baino gehiago eduki ditu bulego honetan, gero aparte elkartekin bebai batzartu naz, hainbeste jendek igual martitzenetan ezin da etorri eta beste momentu baten eukitzen dugu elkarre egoteko. Orduan hori igual da hori neurri bat ez daukala inbeste prozeso bestea bezala, baina destakau ingo naben bere importantzia daukadalako. Oso pozik nau jendearekin hartu emona hori eukitzeagatik. Pentsatzen nuen zenolako ardura izango den, eta kontzientea nintzen, holan izango zela. Gero sartzen zarenean, joaten zara ikusten ez dela bakarrik ardura, zu pentsatzen dozuna hemen lanan akudeatzea, gauza gestionatzea udaletxeko gaiak. Bebai kalea da, lagun batek esan zidan, oin alkatea zara hastien 7 egun 24 ordu. Nian momentuen esan nahen, Holanda, azkenean kalean zaudenean alkatea zara, edozein momentuta beti zara alkatea, baina
deko bere gauzak bai oso onak, jendearekin daukadan hori harremanak, eta batez ere, dekozun posibilidadie gauzak egiteko, eta jendeari laguntzeko edo bideratzeko bere gauzak bere haien bizitza hobea izateko. Oin gaude prestatzen gure gobernu plana. Atzo egin genuen lehenengo, prentsaurreko hori aurkezteko, esateko lanien gaudela, lehenengo momentutik hasi ginen, lanien 6 hilabete intensoak izan dira, baina jarraitzen dira intensoak izaten. Gaude lanien plan horretan, 100 baino neurri gehiago izango dira, gure 4 urtetako gobernu plana izango da, eta hortik erronka handiena, ni esango naben, elkar bizitza hobetzea, kalidadezko bizitza hobetzea, esan genuen pertsona guretzak importantea dira, eta hildo importanteenak hori izango dira berdintasuna, feminismo, izango da medio ambiente, izango da hori elkar bizitza. Guretzat horiek diez hildo nagusiak, lortzeko hainbeste neurri aurkeztuko ditugu otsailean. Ni uste dut Durango egon dela gobernu honen zain, gobernu hau lortzeko lanean, ez da ni helduna zela, ez. Izan da lan bat, atzetik lan handia dago, eta lan hori durangarrak egin dute. Eta hori izan da, haiek jarri gaituzte hemen, gu hori harro gaude, azkenean durangarren erabakia izan da, eta importanteena da, posible egiteko izan da ezberdinen arteko akordio bat. Eta gobernu hau hori da, ezberdinen arteko akordioa. Eta gu pentsatzen dugu Durangora heldu dela, eta helduko dela beste leku batzuetara. Komizute gaude, mailan jarri behar da, ezberdina gara, baina bai ulertzen dugu politika igual modu berdinean, edo politika egiteko era modu berdinean. Oso argi uki dugu lehenengo momentutik herriarekin gobernatu behar dela, horregaitzi zabaldu dugu gure ateak, ez alkate bakarrik, gobernu osoa zabaldu dauz ateak, eta egin duguna da joen auzuetara, herrize dagoen lekutara haiekin berbaitera, entzutera zer nahi duten, zer behar duten, eta gero bai beste aldetik ulertu dugu lehenengo momentutik izan behar dela gobernu parte hartzaile. Eta gure erabakiak hartu behar direla herriarekin. Eta hori demostratu dugu, gure lehenengo aurrekontuek izan dira parte hartzaileak, naz eta zeuki denbora asko, azkenean hori hilabete bakarri beramagu, baina izan gara kapasak prozesu parte hartzaile bat martxan jartzeko. Eta hori demostratzen dau, etorri garela politika egiten beste era batera, beste modu batera. Gu harrituta gelditu gara, posik, egon den erantzuna, herriaren erantzuna alde batetik, bai nolako partizipazio datuek lortu dugun, beste herriekin konparautek daramatenak igual egiten olako prozesuak, edo adibidez Gipuzkoako Foru Aldundia egin dauen prozesu parte hartzailea, gure partizipazio asko altuagoa izan da. Eta ni uste dut hori posik egoteko, ez gu gobernu modua, herria posik egoteko. Azkenean hori demostratzen dau, gogoak dekogula danok parte hartzeko erabakietan. Pentsatzen dugu, eta alkate moduan pentsatzen dut, olako gertaerak 21. mendean ezin dira onartu. Esaten dut pertsona moduen, esaten dut alkate moduen, eta hori esan nahi dau, gizarte, pertsona moduen gizartea
gizarteen parte nazelako, eta alkate moduan administrazio baten aurrien nagolako, aurrera pausoak emon behar ditugu pobreziarekin bukatzeko. Pobrezia gainditzen doie eta kontzientek izan behar gara eta atera behar gara esaten ezin dela onartu hori, eta gizarte moduen egon behar gara kalean hori denuntziatzen. Gero, administrazio hori parte hori, administrazioak egin behar duguna uste dut bakoitza tokatzen zaion responsabilidadien onartu hori ezin dela gertatu eta jarri lanien hori gauzak olako gertaerak ez emoteko berriro. Gu bagaude lanien, badekogu gaur bilera bat teknikoekin, eta lanien egon ez aste honetan, pasaden astean bebai, badakigu gure eskuetan ez dagoela dana, baina hori ez da diskulpa, ez egiteko, esfuerzo guztiak bukatzeko pobreziarekin eta egoerak horiek ez emoteko berriro. Kasualidadez gainera, bebai aste honetan, eduki dugu indela 15 urte hil zen pertsona bat, indarkeria matxistaren ondorioaz, Ofelia, eta gu oso argi daukagu nahi dugula herri bat nun ez dugula nahi violentzia matxistarik, eta lehenengo momentutik jarri ginen lanean bide horretan. Alde batetik gaude lantzen protokolo berri bat, gu heldu ginenean zegoen protokolo violentzia matxistaren kontra gu ikusten genuna oso instituzionala zena, eta landu nahi dugu kide feministekin, Durango gainera deko hainbeste mugimendu feministak, eta lantzen ari gara momentu honetan protokolo berri bat. Beste aldetik, bebai gaude lantzen eta aurkeztu egin dugu kontseiluan, zelan nahi dugu espazio bat sortzea Durangon, izango dela oroitzeko pertsonak, Durangon 3 pertsona galdu dute bizitza, violentzia matxistagatik, baina izango da pertsona guztiek jasan egin dutenak violentzia matxista, eta nahi dugu espazio bat non pertsonak horiek identifikatuko da danak hor, eta landu nahi dugu hori dana eskolekin. Eskola kontseiluan landuko dugu eskolan bebai sensibilizazio hori eramateko eta jakiteko espazio hori egongo dela, espazio hori elkar bizitzarako nun izango da un espazio oroitzeko pertsonak horiek, baina bai pizkat denunziatzeko hori existitzen dela oraindik, baina gu ez dugu nahi Durangon. Lehenengo gauza egin duguna, eta hori dau lehenengo neurria hartu genunak eta ados gaude hor gobernuan, da Durangon ez dira zabalduko espazio komerzial handiak gehiagorik ez dugu emongo baimenik, eta hori oso argi daukagun. Gero bultzatuko dugu komerzio txikia, emeko komerzio horretarako gaudeia lanien perko bat, berria perko da plan especial de revitalización del comercio. Justo krisis baino lehen hau egin zen, eta bebai habito berri hauek sortu direnak baino lehen hau egindakoa. Orduan ikusten dugu plan hori gaur egun desfasaute dau guztiez. Orduan lanien gaudeia perko hori berria egiteko. Beste aldetik gainditu egin dugu diru laguntzak komerzioari gure aurrekontuetan, hontan onartuko diren aurrekontuetan. Bebai, jarriko dugu tekniko bat udaletxeen lanien komerzio arloan, ulertzen dugu bebai
laguntza behar dutela askotan hurbiltzen direnean udaletxera, haien gauzak, haien proiektuak, haien beste gauzak, harremanetan udaletxarekin, eta bebai tekniko hori egiteko estudio bat aurrera eramateko perko hori adibidez Durangon. Beste aldetik, bebai gaude egiten estudio bat merkatu plazarekin, bultzatu nahi dugu, ikusten dugu dela, izan behar dela Durangoko traktor bat, motor bat aurrera eramateko komerzio txikia, eta horretarako gabiz pentsetan egiten hainbeste feria tematikak eta hainbeste ideak badaude ja. Oin dela gitxi, atera da berria, hainbeste komerzio itxi dutela. Egia esan da, dato positiboa da, ez da negatibo. Azkenengo 6 hilabetetan zabaldu dira 25 komerzio eta itxi dira 11. Eta itxi direnak izan diez jubilazioa gaitik. Orduan, bai dekogu dato positibo bat 14 zabaldu direla gehiago. Baina, eta dato positibo hori kontuan eduki behar dugu, ez da zenbat zabaldu edo zenbat izten diren, baizik eta zegoeretan daude, oin momentuan zabali daudenak. Eta oso presente dau gure mailan, eta bai, neurriak hartuko dugu haiekin aurrera joateko eta aurrera eramateko Durango. Etxe bizitza, ni uste dut herri guztietan etxe bizitzaren gaia agertzen da. Gu batez ere dekogu kezkatuta gaude alokagailuarekin. Geneukan plan bat, zegoen plan bat, da plan gazteentzako diru laguntza bat emoten zaie, batez ere emantzipazio bat hor eukitzeko, eta hor gu bebai argi ikusi dugu hortik joan behar garela, ez bakarrik hortik, baina bai hortik joan behar garela, eta orduan gehitu egin dugu, handitu egin dugu partida hori, eta gero aurrekontu partizipatiboetan bebai hori egonda aukeratzeko bezala, eta herritarrak erabaki dute baietz hor diru gehiago jarri behar dela, orduan partida hori gehituko da, ia 1.000 eurora helduko da. Gero beste aldetik gu nahi dugu egin diagnostiko bat, ez da bakarrik diru laguntza emotea horregaz ez dugu konpontzen dagoen arazoa. Orduan egin nahi dugu diagnostiko bat, zenbat etxebizitza hutsik dauden Durangon, beste herri batzutan egin da, gu ez dugu inventauko ez, azkenean gaudena da begire beste herrizei egin dutenak haiek ze politika dabiz inplantatzen, gure gustokoak bebai direnak eta herritarren gustokoak, eta hortik bide horretatik jarraituko dugu. Gure posizio oso argi egon da lehenengo momentutik, eta esan da egitea, galdeketa egitea. Durango erabaki behar dauen zer nahi duen. Hori oso argi uki dugu. Gero gu, gobernu moduen, alderdi biak gobernuan gaudenak dorren kontra gaude, baina herria deko da bere momentua, oin herria deko hitza, helduko zaie, espero dugu udaberri bukaeran, eta haiek esan behar dute zer nahi duten, ia nahi duten, jarraitzea dagoen proiektuarekin edo proiektu berri bat osatzea. Depende zer erantzuten duten, galdera horri, erantzuten badute beste proiektu bat nahi dutela, jarriko gara lanean proiektu hori diseinatzen. Hainbeste gauzak egoera oso txarrien topatu dugu, eta orain gu gaude urgentziazko neurri batzuk hartzen, hainbeste arlotan, eta beste batzuk martxan jartzen, azkenean egondelako paroi bat, gauzak ez direla joan aurrera, eta gu etorri gara astindu hori emotera. Ni bakarrik esatea, zelan hasi nazen, hasi ginelan ilusioz betetak, gogotsu,
lan egiteko Durangoren alde, Durangarren alde, eta bakarrik esatea Durangarrak egoten badirea ikusten momentu honetan gure elkarrizketa hau konpromiso hartzen dudala, oraindik gelditzen diren 3 urte terdi holan jarraituko garela, ilusioz betetak, gogoz betetak gure proiektu aurrera eramateko.